Bueno, ez ustean ere harrapatu du jende asko Igor, ez? Zu honekin etorri zarenean, hasiera batean behintzat, lehen golpean, bada deigarria. Gero bigarrengoan behar bada erresago irensten dena, ez? Baina hasieran, Bai, gainera, segurutik YouTubera ego genuen lehenengo pieza sonoridade aldetik eta hotsaren trataera aldetik eta, bueno, bereziena da edo, ez? Rafaren gana jo nuen, hain justu ere, alako sonoridadeen bila eta bestelako estetika musikal batzuen bila. Ez da aurretik egindako antzeko proiektuetan, gehiago folk eta rock sonoridadetik ibili eta gero. Bueno, ez dakit, gaurko, ez dakit, berak esango du, soinu modernoa edo gaurko soinua esan behar zaion besteri barik, baina, bueno, bai, kantuen estilo aldetik eta bereziki osotasunaren sonoridade aldetik eta jende asko egia da lehenengo kolpean apur bat harrituta geratu zen. Helburua bazen hori, helmuga ere zein den galdetuko banizu, zuk zer horrek abesti honetan Anonymous Popularren onartzen duzu, inor elortzara zoazela, hori da helmuga, ez? Eta inon elortza, alegia, zuk zure buruari begiratzera zoazela, ez? Nola bai? Bai, bueno, horretaz desente filosofatu daiteke eta filosofatu dut desente baino gehiago larregi behar bada. Baina, bueno, azkenean horren sakonean dagoena da, bueno, alako sentikera bat, bueno, garaiari eta giroari zintzotasunez bertsoak ipintzeko, nitik topatu dala modua, ez da horren beste nitaz, baina bai nitik, ez da, eta kasu batzuetan, nitaz ere bai, bueno, daudelako, kontu biografiko batzuk ere, baina intentzioa gehiago da nitik aritzea, denoi inporta zaizkigun kontuei buruz, baina pixka bat honestidade horretatik. Bertat diozu gainera bizitza izan daitekela jokatzeko jolas bat, eta ez dakit jolaskor edo bezartu zen ez, jolasteko gogoz. Bai, hitzen, berben aldetik, lehen esan dudan hau, asko filosofatu daiteke, baina, kasu batzuetan modu solemneagoan, baina beste batzuetan, humorez edo modu ironikoan idatzitako sortak ere badaude, eta kantak eran kantu estiloan eta sonoridadea zer esanik ez da nahi nuen, zerbait batetik aktuala egite, baina bestetik baita ere, orain arte egin bakoa, eta beraz probatzea, esperimentatzea, ausarta izatea ere bai, horretarako lagune ezin hobea topatu nuen, eta nik uste dut Rafak berak ere desente jolastu duela igual, bere proiektua bakarrik balitz jolastuko luken ere mutan ere. Hori da, orain hariko gara jolas horietaz, ze kantu horretan bertan, zuk aipatzen dituzu hainbat izen, abizen, gehientsuenak ere, popularrak direnak, danak ere ezagunak direnak, baina, karo, nahi edo ez, Elortza, Igor Elortzare bada popularra. Eta izenak berak, baditu bizati, anonim popular, ustez kontrakoak direnak, baina eraberean popularrek ere beti badutela anonimotik zerbait, edo aldrebes, anonimoak berak popularre bihurtu daitezkela. Bai, bueno, izenburua sortak idatzi eta kantuak ere osatu eta gero pentsatutakoa da, eta sorta batetik, sorta honetatik ateratakoa da. Eta egia esan, anonim popular da, jente desentek esaten du Anonymous, gaur egun, inglesak menperatutako munduan bizi gara, baina frantsesez da anonim, eta berez biak sinonimok izango lirak, eta herrikoia esan nahiko lukete, ez da, eta hain justu guzti honen ambizio nagusia ere, nahiz da izen abizen ezinatzen dugun, bada egun ematean jendeak, zergatik ez bertsoren bat edo beste nork idatzia den jakin barik ere, kantatzea, ez da. Eta, Igor inorren artean ere, antzeko jolas bat egiten dut, ez da, eta nahiz da neure izena bizenekin hasi sorta hau, inor elortzara noa moduan azten naiz, eta inor anonim popular moduan amaitzen dut.